Ondarroako azkegunearekin elkartasunez John Lennonen kanta baten bertsioa egin du Igor Elortzak. Zer esan duzu horrekin? Hain zuzen ere ona hemen aldarrikapen kantu txarrenen top posta! Bosgarren postuan klasiko bat emendikat taldearen guazen! Droga sintetiko ingabe errekes entzungo duzu kanta osoa! Genki! Piren askatasun oiua! Katxi bete ez dikoaino azukre gehiago daukan kanta kontuz diabetikoak! Askatasun oiu bat, olatu bat bezala Entzun da kanta ditxasoa Lurtzatitu honetan, itxaropen Hirugarren postuan aurtengo Araba Euskarazeko kanta. Amaiur eta esian taldetako abeslariek Txano Gorritxuren amonarekin egindako kanta izugarria. Izugarria itzaren zentzun dikeralea. Postuan orain arteko liderra, Zutagarren Zuzara egunkaria. Hau entzun aurretik inoiz ez zenuen pentsatuko Bossa Nova kanta batekin izutuko zinenik. Euskaldun sentitzeko behar zaitut, aizera ederra, irakurte erreza, Zuzara egunkaria. Eta lehen postuan, goi-goian, aldapeko sagarraren adarraren punta. Baina puntaren punta! John Lennon bere hilobitik atera duen kanta. Imagin hau! Imagin zipaiadi Mosuk botaten Tiponi Hau entzunda, askeguneak adierazi du turuna entzundakoan danak zubira igoko direla Urtza Alkorta babestera eta Igor Elortza entregatzera. Ez esan, oraindik ez duzula interneten beranduegi saioa ikusi. Asteartero argia.comen.